Amasabilabonako udalak kolore kolore ingurumen anitz zainduz beti hobe sentsibilizazio kanpaina abian jarriko du datozen egunetan. Kanpaina honen helburua herritar, dendari eta ostalarien artean hondakin ezberdinen banaketa zuzena eta edukiontzien erabilera egokia sustatzea da. Udalak herritarrak sentsibilizatzeko hainbat ekintza antolatu ditu. Ekimen hau hainbat ekintzaz beterikoa da. Hasteko, bueno, herria banderolaz josi dugu, kanpainak irauten duen bitartean, ba, egongo da hor, herritarrak ikusi dezaten, ba, bueno, zertan ari den herria hilabete, hiru aste hilabete inguru honetan. Jarraitzeko, beste ekintza bat, ikusten duzuen bezala, hemengo zuhaitz bat dekoratu dugu hondakinez, eta bertan, astez aste, kanpainak aurrera doan, dijoan ala, hondakinak gutxitu egingo dira eta loreak agertuko dira inguruan, nolabait errepresentazio bezala, ba bueno, ondo banatzearen errepresentazioa bada azkenean ingurumena hobetzen dela gure ekintzekin. Bestalde, iman batzuk banatuko dira etxeetan, bertan argi geldituko zaio herritarrari, ba bueno, ba hondakin bakoitza zein koloreko edukiontzetan bota behar duen, gogorarazteko bakarrik. Beste bat, komertzioetan telazko poltsa batzuk banatuko dira, ba, kanpainak irauten duen bitartean, komertzianteek ere parte hartu dezaken, parte hartze aktiboa izan dezaten guk udalak antolatutako kanpainontan. Urrengo ekintzetako bat izango da, lau ostiraleetan, ostiralero, arratsaldeko seiak inguruan, aurrentzako eta gazteentzako hainbat ekintza antolatuko dira. Adibidez, bueno, ekintza guzti hauek jolas moduan egingo dira, baina jolas hauek egongo dira harremanduta, relazionatuta hondakinan birziklatze gaiarekin, nolabait esateko. Saskibaloi joku bat izango da ostiralontan, urrengoan ginkana joku bat, urrengoan edukiontzi izeneko beste joku mota bat, eta azkeneko astean izangoa karta joku bat, eta bertan aitona monak eta bilobak parte hartu ahal izango dute elkarlanean, bi generazioak elkarlanean. Bestalde, aste artero, kanpainak irauten duen bitartean, nolabait ereko estan bat montatuko da, azoka Berdura plazan, azoka egoten dan tokian, eta horrela ba, jendeari ezitzaile batzuk egongo dira, jendeari aholkuak ematen, imanak banatzen, gidak, hiztegiak garai batean banatu ziren hiztegiak banatzen eta bueno, sobratzen dian telazko poltsak ere banatzen egongo dira. Eta azkenik ere hilabete honetan zehar hezitzaile batzuk egongo dira komertzioz komertzio galdetegi bat egiten komertziantei, beraiek baitira kasu batzuetan hondakin gehiena sortzen dutenak. Justu egun hauetan ospatuko dugun mugikortasun aste honekin lotuta antolatu dugu bigarren eskuko azoka.